Kaixo Winstarrak. Ongi etorri gure podcast honetara. Kaixo eta ongi etorri gure podcastaren 5. atalera. Gaurko saioan tabu asko haustera gatoz. Maitasuna, harremanak eta gure harreman ereduen inguruko uste zurrunak zalantzan jarriko ditugu. Zer gertatzen da maitasuna ez denean hetero, ez monogamoa, ez da beti bikote batean oinarrituta ere? Maiz, pentsatze dugu maitasuna bikote heterosexual monogamo batean bizi behar dela, baina hori ez da bizitza guztien errealitatea. Heteronormatibitateak, gure nahiak, identitateak eta harremanak molde bakarrean sartzea bultzatzen gaitu, eta horrek sufrimenduare sortu dezake. Baina, zer da normala? Eta zergatik da hain zaila beste eredu batzuk imaginatzea? Harreman afektibo eta sexual anitz daude. Harreman irikiak, poliamoreak, hierarkiari gabeko harremanak sexualak eta guztiak balioztuak dira. Hala ere, gizartean ez dira normatiboak eta ondorez ez dira horren beste harreman ikusten. Ez da moda bat, baizik eta pertsona askoren bizimodua, maitasuna bizitzeko modu aske eta kontziente bat, eta noski, harremanek baldintzak izan ohi dituzte, adibidez komunikazio argia, adostasuna eta errespetua beste askoren artean. Gaur egun oraindik ere harreman ez monogamoek estigma handia dute. Ez duzue benetako konpromisorik, imanturuak zarete, sexuaz bakarrik arduratzen zarete, eta horrelakoak entzun ditugu, ezta? Ikusgarritasuna falta da, eta askok isilean bizi behar dute maite dituzten harremanak. Eta horregatik, laburki ikusiko ditugu harreman hauetako batzuk. Hauen inguruan pixka bat gehiago ikasi ahal izateko, naiz eta zuetako batzuek seguraski jada ezagutzen dituzuen. Nik monogamia azalduko dut. Bikote sistema bat da, non bi pertsonen artean sexu eta afektibitate esklusiboa dago. Aipatu dugun bezala, hau lotura konbentzionala egiteko modua da. Harreman irikien inguruan hitz egingo dut nik. Harreman mota honetan, bikotetik kanpo harreman intimoak izatea adosten dute bi pertsonek, desleialtasuna kontsideratu gabe. Ez dago sexu esklusibitaterik eta bikotekideen artean adosten dira muga eta arauak. Nei burura trieja etortze zait, eta hau da hiru pertsonen arteko harreman erromantiko eta sexuala, non guztiak lotura sentimental eta emozionala duten. Poliamorea da beste harreman mota bat, non pertsona askok aldi berean harreman erotikoak, emozionalak edota sexualak dituzte. Beti ere, barne dauden pertsona guztien adostasuna eukita. Polifidelitatearekin bukatuko dugu. Harreman eredu honetan, pertsona talde batek harreman sexualak eta erromantikoak izatea adosten dute, taldetik kanpoko edozein harreman alde batera utzita. Poliamorearekiko desberdintasuna da, hau harreman itxia dela taldearen barruan. Harreman paraleloak barne hartzen ez dituena. Baina nola lagundu dezakegu guk gure inguruan horrelako ereduak normaltasunez aipatzen? Guk geuk ere galdetu diogu gure buruari, eta nik zer nahi dut? Nire harreman eredu hautatu dut, ala jaso dudan bakarra da. Nik neuk adibidez, galdera horiek iten hasi nintzanean konturatu nintzen, ez nintzala eroso sentitzen bikote estandar batian, eta horraz izan ere bide propioa. Zein da zuen ustez gakoa harreman osasuntsu bat izateko? Niretzat oso garrantzitsuak dira komunikazioa, adostasuna eta norberaren zein besteen zaintza. Eta garrantzitsuena, harreman eredua hautatzea libreki, ez inposatutako ereduei men egin da. Eta horixe da gaurko hausnarketa. Maitasuna ez baita eredu bakarrera mugatzen. Askotariko formak existitzen dira, eta guztiek merezi dute respetua eta aitortza. Eskerrik asko beste behin gurekin egotagatik, eta ez ahaztu zuen harreman eredua aukeratzea zuen eskubidea da. Hurrengo atalera arte! Gogoratu, podcast hau gustuko baduzue, jarraitu gaitzazuela gure Instagramean. Abildua Wins taldea. Ubebikoitza IN isa taldea. Eta hurrengo saioan ikusiko dugu elkar.